gaude gaur Kanpoamorren, kultura digitalaren jardunaldi hauetan. Barakaldoko udaletik beti lagundu izaten dugu arlo guztietan euskara, kultura digital hori, ez bakarrik ingelesez edo gaztelaniaz, ikusi behar dute euskaraz ere egin daitekeela. Alduino bat programatzen ikasten ari gara. Ondo pasa ez zuet? Igual jakitea nola bakarrik wifiarekin nola dakite gauza asko guri buruz. Interesgarria da, jarduerak interesgarriak dira bai guretzat, bai ikaslentzat, eta tailerrak, gero kontatuko dizkigute, baina printzipio oso erakargarriak dira. Gaur egun haientzat interesgarriak diren gauzak direlako. Gustora. Gero, mongo dutzazuen memea sortu okerari. Tailer batzuk, egin dugu meme batzuk ere bai. Orain gaude TikTok ez, editatzen. Kaput aplikazioekin. Reel bat egiten ari gara, eta oso interesgarria, ere bai txaldi batzuk entzun ditugu, oso interesgarriak, eta egun oso... Kontzertu bat, bai. Barakaldo, flow pizka batekin, bai? Aukera bat ikusteko, euskarazko 1000 bitarteko digital daudela, eta haietaz euskaraz gozatu dezaketela, eta haiekin modu ludikoan disfrutatu eta elkarbanatu, partekatu eta gaur egunen duten pasa guztia. Itura polita dauka, NPC argazki. Saiatuko gara, danen artean igual meme bat sortzen, ez? Ez dakit voluntarixoik badaun edo. Oso eskertuta gaude ikastetxeekin esfortzu berezi bat egin dutelako gaur goiza honetan beraien ikasleak hona etorri daitezen. Badakigu oso zaila dela haien rutinetan eragitea, ikastetxeek badaukatelako beraien programa eta ibilbidea eta betekizunak, baina guretzako oso pozgarria da ikustea ikastetxeek eta irakasleek jardunaldi honetara haien ikasleak etortzea elementu positiboa, berazgarri eta eraginkorra izan daiteke. Askotan entzuten dugu, gazte guztiek eragitela euskaraz, gazten esparrua erabazita daukagula, baina ez da egia. Gazten motivazioa, sentsibilizazioa, gazteek ikusiko dute gaur euskara guai dela.